Opa, aurkezpen honetan, integración de la inteligencia artificial en la robótica colaborativa izeneko proiektuaren aurkezpena egingo dugu. Esan birra, proiektu honetan, ba, parte hartu dabeen enpresak Ikerlan eta Kolbi izen direla, eta zentruek, ba, Tolosaldea eta FP Barakaldo. Tolosaldeatik Koldo eta FP Barakaldotik Mikepa. Bueno, esan birra nada, gure planteamientu izen dela, ia batek hartutako erabakizeri esker, ba, robot bat kontroletik. Eta horreri, ba, ROS bidez, bidaltzie, ba, nahi dugu zen komandoa. Claro, kasu honetan gure helburu orokorrak zeintzuk izan dire, ba, robotikan adimen artifizialaren egokitasuna aztertzie, aplikazio bat diseinatzie eta arirako eta elkarlan robotikako espezializaziorako, ba ezagutza teknikoak, ba, bere ganatzie, ba, ikasleri gero transmitiduteko. Esan behar da, helburu danak bukatu direla, lortu dugu zela helburu horrek, eta ba, bueno, ba, teknikan aurkeztuko dugu zela be bai, eta bueno, jardunaldi teknologiko bat be egingo dugu. Urrengo irudia, proiektuan landu dugun gaiari dagokion irudi orokor bat da. Bertatik, bloke tematiko desberdinak atera ditugu, eta lehenengoa izango litzateke robotaren inguruko argazkia lortu eta Raspberry Pi baten bitartez argazki hori PLC batera bidaltzea, gure kasuan Phoenix PLC-era bidaltzea. Urrengo bloke tematiko izango litzateke PLC-an Machine Learning IA txartelaren bidez irudi hori tratatzea eta argazkien emaitzak lortzea. Hau da, jakitea zer detektatu duen robotaren inguruan, pertsonak edo beste objektu bat edo zer detektatu duen jakitea. Hirugarrengo puntu izango litzake ia txartel horrek emaitza badaukagunean robotari agindue emateko egon daitekeen era posibletako bat lantzea, eta izango litzake hemen azaltzen den xoketz bidez robotarekin komunikatzea eta bere bitartez aginduk botatzea. Vale, robotari. Urrengo izango litzake ROS middlewarea instalatzea, konfiguratzea eta berarekin robotaren mugimenduk egiteko froga batzuk egitea. Hemen irudian ikusten dugun gorriz ROS2 jartzen duen hori izango litzake, instalazio hori izango litzake, bai? Eta azken aurrengo puntu izango litzake, berriro ia txartelak ematen duen informazio horrekin ROS-en bitartez robotaren mugimenduak kontrolatzea. Eta izango litzateke hemen kon ROS jartzen duen zati hau lantzea. Hoi izango litzake. Eta azkenik, izango litzake, ba, PLC honek bere egitura osoarekin parte hartuko balu, ba, beste gailuekin, ba, Ethernet, Profinet komunikazioak zeintzuk izango lieken jakiteko, ba, zenbait adibide daude prestatuta. Beraz, urrengo pauso izango litzake, iruditan azaltzen dena. Hau da, argazki hartu eta argazki hori PLC-an dagokien uzteko zer rekorrido egin behar dugun jakitea, vale? Lehenengo zati izango litzake txartela formateatzea, vale? Urrengo pauso izango litzateke, ba, txartel hortan sistema operatibo bat instalatzea. Urrengo pauso izango litzake, bai, Etherneteko konexioak eta SSH eta VNC zerbitzuak aktibatzea, vale? Hori aktibatuta gero era eroso batean ja badako usartzea Raspberry Pi-ra eta bere konfigurazio eta bera gauzak asko zerrazago egiteko. VNC client baten bitartez, adibidez, eta ja behin Raspberry Pian gaudela, ja konfigurazio egiten hasiko ginak eta konfigurazio egiteko interneteko konexio izango dugunez, behin goen duke, instalatzea beharrezkoa dira paketean, azaltzen dan bezala diapositibo honetan, eta baitera azaltzen dan bezala beste diapositiba honetan, vale? Un instalazio egin da gero, eta paketean aktualizazio egin da gero, behin goen duke ja Python kodigoa idatzi, eta Python kodigo hori idatziko dugu, defektu zekartzen duen Tony programan, vale? Honako itxura hau daukala, eta programaren laburpena izango litzake beharrezkoa den liburutegiak importatzea, jakitea argazkia nondik nora bidali behar duen, lokal izango litzake Raspberry Pi-ko puntu bat, Raspberry Pi-ko karpeta bateko artxibo bat irudia dauna, eta remote izango litzake, ba, PLC-an dagoen karpeta konkretu batean, eta izen konkretu batekin ustea artxibo hori, irudi hori. Vale? Eta hortikan aurrera izango litzake argazkia ateratzeko zu programa, azken finean egiten duena da, argazki hori hartu, redimensionatu eta izen batekin gorde, vale? Gero ingo lukeia argazki hori PLC-era bidaltzeko konexioa egiteko beharrezko dituen puntu guztik, variable guztik eta definitu eta gero erabili, eta behin ja argazkia daukagunean eta konexioa daukagunean, ba, copy file artxiboaren bitartez ingo liukena izango da argazki hartu eta utzi ja destinoan, hau da, Raspberry Pi-ko toki hortatik hartu eta PLC-ko destino hortan utzi, eta ja sesio itxi, eta horrela errepikatzen ibiliko litzake. Bueno, hemen ikusten duzuen moden, ba, argazkiko objektuak nola eskuratzen dugu zen ikusiko dugu, bale? Kasu honetan, PLC-an zentratzen gara. PLC hau, FNX-ekoa da, 3152. PLC hau, esan behar da, ba, purtsuet ezberdintxue dela, PLC arruntatatik aparte. Dauka, hemen, real-time-ekoa
apartau bat eta beste bat Linuxekoa, vale? Eta hemen egin behar duguna zer da, ba, konfigurazio bat ML1000 eta PLC hau lotzen da bezena, bai? ML1000 hau izango zen, azkenien da prozesadore bat, Coral bat da azken finien, honek zer egiten dau, ba, inteligentzia artifizialeko modeloak ba hobeto ejecutatzen dauz, bai? Bueno, orden horretarako zer bueno, hemen ikusten dugu zelanik izan dugun, ezta? PLC hau izan dibiduten dan, partekatzen dan real time edo non real timeko atalekaz, vale? Eta hau izango izan ML1000 edo Coral hori esan duguna, ba hau da, bai? Orden apartatu honetan zer egiten dugu? Ba bueno, ba zertzen gara putirekin, bajatzen dugu bajatu beharreko artxiboak, azkenien adibide bat emoten dauzku Phoenix Contactek, jarraitzen dugu pausuek. Coralera sartzen gara eta guk nahi dugun modeloa aukeratzen dugu bere label filearekin, guk TF-Lite deskargatu dugu, bai? Eta esan dugu moduen adibideak emoten dugu zenez, bai, egiten hasten gara egiten ba detektatu adibide hau eta moldatu egiten dugu, hau Pythonen dau eta ba gehitzen goaz ba ba komunikazioak denbora errealarekin eta gehitzen goaz be bai, bueno, hau da adibideak emoten dauena eta hau da gehitzen goaz be bai, ba zelanik jaso datu horrek gero PLC-ko denbora errealarekin komunikatzeko, bai? Eta hemen ikusten da, ba, bueno, denbora errealarekin hemen aktibar ML jartzen dugun entrura, ba, zelanik, hau, jarraitzen, hasten den ejecutatzen, eta hemen, ba, bueno, ba, zer ikusten dugu pertsona bat eta laptop bat, eta orduan, laptop eta persone emoten dugu. Urrengo irudian, UR robotak xoket bidez, egitek, remotoki egitega dauzkan komunikazioen aukera desberdinak azaltzen dira. Vale? Xoket komunikazio mota bakitza dazka bere portuak, dazka bere zerbitzuak, eta dazka bere abiedurak, eta bere zaguarri dazka. Vale? Bueno, urrengo irudian azaltzen dira xoket komunikazioak, portuak eta zerbitzuak. Azaltzen dira ze portu, dazkan kontroladorak zerbitzu hauek eskaintzeko. Guk ditu batez ere dashboard servers zerbitzuarekin, portuen bitartez, sekondari zerbitzuak 3.000, 32 portuen bitartez, eta RTD zerbitzuak 32.000, 4 portuen bitartez. Vale? Lehendabiziko proba oinarrizko nabiditeko xoket bitartez, gomendatzen dugu xoket test softwarea, eta sogoren bitartez, ba, robota jartzen balima dugu kontrol remoto aktibatua eta remotoera panelean, sogoren bitartez, badaukau robotera konektatzea, bere IP-a idatziz, bere portua idatziz, konektatzeko esanaz, eta berak esango digu konektatua daola. Eta bertan ja badauzkau agindu desberdinak ematea hemengo zen mesaz jartzen duen tokiontatikan, eta robotak erantzungo die mezu hilei. Vale? Bidalilizkein mezuak arruntak dia, edo oinarrizkoa dia, martxan jartzeko, programak kargatzeko, gelditzeko, rearmatzeko, zemego oso oinarrizkoa dienak. Gauza berdina egin leike baita ere, xoket test ordez, ba, Python programa batekin. Beraz, Python programa horretak hortikan ere, ba, robota jarri leike, martxan jarri leike, UR programa bat kargatu leike, potentzia eman leike, pausa bat egin leike, stop bat eman leike, hau da gauza desberdinak egin leike Python kodiguarekin ere. Vale? Eta baita ere, Python kodiguarekin, baina beste portu bat ibiliz, 30.000 bi ibiliz, badauko hau robotaren mugimenduak ere, egitea. Irtera ikilela aktibatzeak, reseteatzea, MoveJak egitea, MoveLak egitea, bueno, ja mugimenduen kontrolare posible izango itzek egitea, sekondari portu horren bitartez, UR robot batean, era remotoan. Zeroket bidez, zelanik komunikalgaren robotagaz, ba, bueno, hemen asalduko duguna da, ba, zelanik ejecutetan dugun gure programi, bai. Orduen, kontue da, sartzen gara puti bidez eta filetxila edo WinSTP bidez, eta igoten dugu, ba, gu bierdo guzen artxiboak, bale? Kasu honetan, ba, ona igoten dugu, ba, .py honetara. Osa, egiten dugu, example v3.py programa, eta igotzen dugu, ona, librerize batzukaz, eta bierdo guzen elementu guztizekaz. Orduen, sartzen gara puti bidez, eta ejecutatzen dugu, script hau, bai? Eskriptori ejecutatzerakoan egingo duguna izango da guk egindako programa martxan ipini. Claro, programa hori gero martxan tiempo realarekin komunikatako eta hori dana, ba bueno, aktibar UR aldagai badekugu eta aktibatu behar dugu, bai. Bueno, eta zenik funtzionetan dugu honek? Bueno, hemen ikusiko dugu, ba bueno, ba zelanik dugu hemen da imagen baten pertsonarik ez dau, bai? Orduen a ber, sonidoak kenduko dut. Vale. Orduan, hemen ikusten dugu, ba, zelanik ejecutatzen dauen ba, gure ba, algoritmoa lehen azaldu duguna ba, pertsonak detektatzekoa, bai, ez daue inorbesor, eta bueno, omen ikusten dugu, ez dauela inorbes, bai, eta, a ber, aurrera botako dut, eta hemen, hartzen dabil, ba, txer edo dana dalakoa, bai, orduan, bai, orduan, hemen dugu gure script hau, bai, hemen azalduko dugu ganetik, bai, eta hemen ikusten da zelanik dabilen robota martxan. Helduko da momentu bat eskue ipingo dutena hemen kameran, hemen behin ikusiko da eta geratu ingo da. Hemen geratu da eta hemen dau nire eskue kamariek detektetan duguna. Pertsona moduen detektetan dugu esku bat bai eta elitxu itzen da. Azken finien egin genduna zer izen zan. Programa principala hasten da martxan, bai? Eta hilo bat, thread bat, ari bet martxan jartzen dugu.
ari hori da denbora guztien ikusten ia ActiveAware martxan jartzen dan eta ia persona detektetan dauen. Bai. ActiveAware jartzen badan trura eta pertsona zerora, ba bigarren ari bat martxan jartzen dugu, zeretin erabilitzen eta mugimenduak exekutatzen hasten da. Halatan da guzti lehengo ari hori, osea ari sek askenien paraleloan paraleloan doaz, askenien supe tarea batzuk moduen dire, orden paraleloan exekutetan die. Orden lehengo ari se bai jarraitzen dau begitzen ia persona bat baldin badau eta persona detektatzen badauen, pausa bidaltzen dotzu dashboard, socket dashboard bidez eta robotak gelditu egiten da. Persona hori kentzen danean play bidaltzen dotzu eta orduan jarraitu egiten du programiek. Programiek gogoratu bigarren hilo horretan dauela programatute eta Python bidez programetan da. Vale? Bueno, aurkezpena gaz jarraitu dute, hemen azaltzen dugu Ubuntu zelan instaleu PC baten, edo zelanik instaleu servidor baten Proxmosegaz. Hau saltengo dugu. Eta hemen dago ROS2 jamel instalatzen dugu. Vale, hemen deko interneten honek komandoa jarraitu eta instaletan da. Gero, UR driverraren instalazioa bier da, eta hemen dik deskargetan dugu, bai? Eta behin hau deko gula, ba, egin alduguna da, bueno, astu baino harina, urkapa bebai instale bier dugu, orduan deskargetan dugu urkapa amendik, bai? Eta gure programan UR-ko programa honetan ba, txertatzen dugu, ezta? External control hau. External control hau urkap moduan jarrita, gero programan jartzen dugu, eta bakarrik bete bier duguna da, gure IPA, gure PC edo servidorien IPA zein izango dan, eta portu eba, berro eta marmila eta bi izeten da normalien, bai? Bueno, behin hau indagero, zer egin aldugu? Ba, bueno, robotan mugiko gu ezaguegaz. Zer esan nahi dugu honegaz? Bueno, oine bidizo baten erakutsiko dutzuet. Aber, hamen dekote bidizoa, bai? Vale? Eta zelanik egiten dugu? Bueno, ba, hartzen dugu ezaguegaz, mugitzen dugu robota, nora nahi dugun joan, eta planifikar, ejecutar emonda gero, planifiketan dugu eta ejecutegu egiten dugu. Eta holan gabiz mugitzen ezaguegaz ba, robota. Bueno, eta hori eitzeko zer egin behar da, bueno, ba, lehenengo betiko moduen sourceak egin, bueno, zabaldu bi terminal, source honek egin rosenak, bai? ROS2 hau ejecutatzen dugu baten egin da nahikoa da, azkenien da jakitzi URI zelan dagoen, eta beren kalibrazioko ba, dokumen, oza, ba, datu ekartzen deuz, ejecutatzen dugu terminal horretan hau, bai? Gero, martxan jartzen dugu URI-ko kontroladorie, eta gero ja, balantzetan dugu, ba, ROS2 launch mugit hau, bai? Azken finien gu ROS2 egaz egiten dugu lan, baina mugitek laguntzen dozku mugitzen robota. Vale, hori alde zauegaz mugiteko, baina klaro, guk zauegaz mugidu bierrien, bebai nahi dugu programa bat, ba, robota mugiduteko eta roboteko ba, programa egiteko. Bueno, horretarako, ba, enbede, bi terminal, ba, kasunetan lau terminal zabaltzen dugu, hau hasierako partie bardin-bardine da, baina hemen aldatzen da azkenengo pausuetan. Egingo duguna izango da, hirugarren terminal bat ejecutatuko dugu, bai? Eta azken finen talker bat edo publisher bat martxan jartzen dugu. Hau, bidizoa oinera gutxiko txuet eta ez da agertzen hori, bidizoa justo hori ez dugu, baina honek egiten dagoena da Modbuseko klientie da eta Modbus bidez konektetan da PLC-ko zerbitzari da, hor hartzen deuz hartu biherreko datuek, aktibatzeko edo pertsona badauen edo danadalakoa, eta publikatu egiten duz. Eta publikador honek, ROS bidez publiketan dugu, topik baten, bai? Eta laugarren terminal honetan ejecutatzen dugun programa hau, azken nien hau dela, mugimenduak ekozenak, bai? Hor dekoguz, hilo desberdinek, bai? Eta hilo bat da, denbora guztizien dau, suskriptore moduen idatzitako topik hau irakurtzen. Orduen, martxan jartzen dugu, gelditzen dugu, edo egiten dugu enbierrekoan, bai? Bueno, bidizoa erakutziko dut zuet, bai? Hemen esan dut zuten moduen, ez da ikusten ba, Modbusekoa, baina bueno, hor, ejecutatzen dau, lantzatzen dugu gure programa. Hau Modbus baino harinaukoa da, orduen, emoten dutza guanien enter, ba, ikusiko dugu direktamente robota mogibengo dala, bai? A ber, aurre robotako dut, hemen ez da ikusten, bai? Eta hemen ikusten da, robota zela mogitzen dan, rosegaz, bai? Gogoratu, ze desberdintasun dagoen, haunek, ba, pentsa aldo gulda, ze merito deko haunek? Bueno, ba, meritoa da, planifikazioa ez dagoela kontroladorien, dagoela, ROS-eko atalien, osea, edo zerbitzarian, edo gure PC-an, Ubuntu PC-an, bai? Bale, eta hori izango zen gure robota zelanik ejecutatzen dugun ikusti. Bai, hemen dago asaldu batzuetena, ba, nodo publikatzaile bat sortu dugu, ba, Modbusen asuntoa gaitxik, eta hemen, trajektoria egiterakoan, ba, trajektoria ejecutatzen dagoela, ba, trajektoria hori sortzen dagoela ROS-ek, eta berak, ba, kumpliru egiten dagoela. Bai, mugitzen dagoen bitartean, ba, bigarren gozeret bat sortu dugu, ba, pertsona bat baldin badago, ba, zeret horrek mugimenduak gelditzen dugu ezera, bai? Vale, eta, bueno, bukatzeko, ja, aktibidades komplementarias bat dau blogien, esan dugu moduen blog batekogu, eta aktibidade, hiru aktibidade dauz, bakoitzien saltzen da, nola komunikatzen da, ma, Profinet bidez, PLC Fenixeko bat, Siemenseko bategaz, ET bat, Profinet bidez, ba, Fenixeko bat, eta ero TCP/IP komunikazioa. Vale.
Eta listo, bueno, oin ba, enpresekiko lankidetzaren inguruen, ba, esan biherra da, ba, Kolbik hasier erran batez be, lagundu eskula inteligentzia artifizialaren Python skriptak eta egiten eta hori lantzen. Ikerlanek, ba, bueno, ba, Carlos Callejari eskerrak, ba, bertako Josep eta Benja diren langile edo bekarizoak direnak, ba, eurekaz konsultak egin alizien duguz, ROS atala martxan jarri alizetiko, eureko harik eskenduen lortuko. Bueno, emaitzak eta ondorizoak, ba, bueno, azkenien lortu dugu, aurre ikusitako lanak gaiak landu dire, eta garatu dugu ba jakintza bat, ez? Eta hori blog honetan dekogu jarritzen, bai. Jardunaldizen inguruen sare ikastetzen sare transferentzia, ba bueno, ekainen 25 teknikan eta ekainako geizen Barakaldo nengo dugun transferentzi jardunaldi baten baingo dugu transferentzia hori. Bueno, ez dugu esan, baina bueno, Barakaldotik ni naz Kepa eta ba bueno, honek landu dugu eta Tolosaldeatik ba hemengo hau, baina Imanol eta Koldo. Eta beste barik, eskerrik asko eta hurrengora arte.